Aspaldian amaitu zen hegazti gripeak piztutako alarma Ipar Euskal Herrian, baina ondorio juridikoak ekarri ditu hegaztiak modu preventiboan hiltzeko Parisen aginduari eman zitzaion erantzunak. Neurri horiek ez obeditzea erabaki zuen ELB laborarien sindikatuak. Hala egin zuten Barkosen, Domintxinen eta Gabadin. Baita Bidasuneko ateaztegian ere. Mobilizazio jendetsuak egin ziren etxaldeetan analizin arabera eritasunik ez zuten hegaztiak hiltzea oztopatzeko. Ba, ekintza horiengatik epaituko dituzte orain Uhartia AAT Hazkuntzako buru Kazi Salvagoiti eta ELB-ko Pampi Sanmagi. AAT-ak hiltzea eragozteaz akusatu dituzte biak. Esan beharrik ez dago, hil ez zituzten AAT-ak ez zeuden gaixorik eta aspaldian merkaturatu ziren AAT-en haragia eta gibel preziatuak. ELB-ek dio laborantza eredu bat epaituko dutela azaroaren bostean Paueko auzitegian. Lekuko gisa beste, Michel Etxebest, Mauleko auzapeza joango da, Anne-Marie Mendiburu abokatuaren esanetan absurdoaren epaiketa izango da.